Gipuzkoako taldetik bakarka kantatzeko etorri Manu. Bueno, martxoaren 19 egun seinalatua zen, Gipuzkoako herri askotan. Gure esku dago kantolatutako herri galdeketak ziralata. Zu bertako antolatzailea zea eta balorazio egitatuko zea. Gipuzkoak orokorrian, martxoaren 19 eta bereziki Tolosaldean egun seinalatua izan zen, Gipuzkoako herri askotan gure esku dago kantolatutako galdeketak ziralata. Manu antolatzaileetako bada eta balorazio egiteko unea da. Naiz eta askok aipatzen duten egin genuela hutsa nabarmena da gure herria hartzen ari den gorputza eta hau ez da berez helmuga hori ulertzea da funtsa jarri gendun boto kutsa eta jendeari bultza haze giroa euki genduen aruntza eta onuntza importantena dugu herriak eskenitako laguntza eskenitako laguntza. Ta egun batzuk pasa ondoren hau baloratzen gaudela sinistu behar da bide baten lehenengo pausua dela batzuetan naiz hasiera izan daiteken pixkat motela batzuek esan bezala igual ez da hain itzela eunekotan sartuagatik nik sinisten dut horrela positibona dela herriak bidea